Hasieran esan dugun bezala, gaur musika jorratuko dugu gure gaurko elkarrizketan eta horretarako Siroka taldea hasi berriko kideak ditugu hemen, Ekaitz, Maria eta Gorka. Ongi etorriak. Sirokaren inguruan hitz egingo dugu, taldea 2009ko erdialdean sortu zen, nolatan? Bakitoiko galdera izan daitekela ez, baina nik jakingurat nola sortu zen Siroka. Balmaseako ekintza asanbladak etxebizitzaren problematikaren inguruko bilduma bat sortu nahi zuen Balmaseako musikariekin. Eta, ni Balmaseako naizen, eta taldeaz neukanez, eskatu nien hauei laguntzea hori, abesti hori sortzeko. Eta holan sortu zen, egin genuen abesti hori bilduma horretarako, eta justo gainera Saharako bildumarako bebai eskatu zuten abestiak egiteko eta animatu ginen, da holan sortu zen taldea. Abesti batek izan zuen errua, ez da? Errua kakotxartean. Bai. Eta Siroka taldea, Siroka izena, nondi dator? Siroka izena. Mariak esan duen bezala Saharako bildumarako kantu bat egitea pentsatu genuen, eta letra bat egin ziguten, Iraultza Sirokoak izenburua zuena, eta hortik Siroko, Sirokaitza, femeninora pasatu genuen, esatearren eta indar gehiago emonez, eta Siroka eratu zen azkenean. Eta zuek aldez aurretik ezagutzen zenuten elkar, ezta? Bai. Ibilbide musikala ere baduzue, zuetako gehienok, ezta? Musikariak beste talde batzuetan aritu zarete? Bai. De hecho, asko, bat badabil oraindik hainbeste taldetan. Bai, ni egon nintzen Koloratitan jotzen, Maria apurka taldean, eta Gorka ibili izan dain bat taldetan, orain ere Feos Promajos, hori da, eta zein taldean badabil, eta gu ezagutzen ginen batez ere musikerriako kideak garelako, eta bertan asanbladetan eta hasi ginen ezagutzen, eta azkenean, leku guztietan bezala, el rozaz, el cariño, eta batu ginen. Bai. Irukote, onde baderitzozue, ikusiko dugu Iraultza Sirokoak bideoklip hori. Mondoen gerizeta Araui libretak Horra gure herrimina Gure izena eta izana Gure izana eta ezina Gure izena eta izana Izana eta ezina Zarako laralea kortizia zintzen
Hortze ikusi dugu Sirokaren bideoklipa eta gauza bat esan behar dugu. Ikusi dut irakurri dut zuen blogean, basu jolea aldatu dozuela. Ezta lehen lau kidek osatzen zuten taldea, gaizka zen basu jolea, baina orain aldatu dozue. Hala da hori. Bai, egia esan da hasi ginen, hirurak batu ginen, hasi ginen basu jole bat bilatzen, eta gaizkak grabatu zuen gurekin diska, baina azkenean lan kontuengatik eta bere egoera pertsonalarengatik erabaki zuen hobeto zela alde batean ustea momentuz taldea, eta orduan egon ginen bilatzen beste basu jole bat, ez genuen asko bilatu, ze Pepo aurkitu genuen nire herriko taberna batean lan egiten, eta galdetu genuen ea ze jotzen zuen, eta esan zuen bajua, eta esan genuen benga. Perfecto. Bai, perfecto. Baju jole bat bilatzen genuen ez gehiago. Gauzatxo bat, haize berriak du izena, diskoak, zegatik izen hori? Bueno, Siroko izenagatik, lehenengo da behin hori Saharako haizea delako, eta talde berria garelako, eta hitz joko bat da, haize berriak. Diskoa 7 abestik osatzen dute, ze musika mota jotzen dozuela esango zenukete. Rocka irakurri dut hortik, baina... Egizu musika egiten dugunei ezaigula gustatzen bat ere etiketa jartzearena, baina, bueno, Ekaitz eta biok askotan hitz egin dugu power pop etiketaz, eta asko gustatzen zaigu. Oso indartsua da, baina gure toke poperoa dauka, ez? Ez dakigu oso ondo zer den, baina... Hori da, ez dakigu oso ondo irakurri dugu hor nonbaiten blogen baten ziurrenik, baina oso etiketa polita iruditzen zaigu. Power pop, bai, venga, utxiko dugu lan. Eta letrei dagokionez, hainbat gai jorratzen dituzue Euskal Herriarekin zerrikusia dutenak, ezta? Zer salatu nahi duzue? Edo zer mezu zabaldu nahi duzuen, hobeto esan da? Salatu gauza batzuk salatzen ditugu, hori horrela da, baina ze injustizia asko daude herri hontan. Baina hainbat eta hainbat gai jorratzen ditugu. Argi dagoena da, guk lehenengo hasierako bertsoa eta landuko ditugun gaiak esposatzen ditugu, eta gutxi gora bera da, zer esango dugunaren eskematxo bat edo laburpentxo bat, eta hor ikusten da, benetan, Euskal Herriak horren beste injustizia pairatzen dituela salatzea, baina baita ere irtenbideak badaudela aipatzea. De hecho, incluso izena bera gaize berriak ere hortik dator bebai, ez? Osea, haize berriak behar ditugula eta gu horretara gatoz bebai. Bai, irtenbide beste batzuk egon daitezkela, eta horretarako gure granotxoa jartzen dugu musikaren bidez, noski. Eta taldeki bezala nola moldatzen zate, alegia, entzeguak nola egiten dituzue, noiz elkartzen zarete, zein da zuen egunerokotasuna? Bueno, orain, ja jarri gara pizkat ordenatuta, ez? Astean behin biltzen gara ensaiatzeko, baina orain arte diskata egiteko, askotan gelditu gara. Eta egia esan oso erraz, bai. Entsaioak eta bestiak eta oso erraz ateratzen dira, ez dakite berdina gustoko dugun edo gustatzen zaigun egiten duguna, edo baina momentuz oso ondo moldatzen gara eta dana oso arindoa eta oso erraz, bai. Eta letrak denek egiten dituzue edo adibidez Gorkari bururatu altzaio abesti bat eta zuri esan edo? Bai, de hecho, dauzkagun letrak dira pertsona ezberdinenak, ez dira taldeko, bai, bizi da Ekaitzek idatzitakoa, baina besteak dira lagun ezberdinetako letrak dira. Bale, eta suposatzen dut musika beste zuen lanbidearekin uztartzen dozuela, ez da? Nola daramazue hori? Zorionez, Maria da igual liatuena eta Pepo bai basu jolea oso liatuta daude orokorrean lan asko egiten dutelako. Gu bai egiten dugu lan asko Ekaitz eta biok, baina ordutegi moldagarriago bat daukagu. Orain arte, egia da. Ni ez esan hori, gara norbait entzungo duen unibertsitatean eta pentsatzen du ni jaujan nagoela. Baina egia da, ja zehaztu dugula egun bat ensaiatzeko, denok aldugun egun bat, eta rutina batean bihurtu dugu ensaioa, eta horrek bai, ni ustez osasungarria da taldearentzat, dinamika bat erogateko eta kontzertuen dinamikan sartzeko.